Michel Esteban historialariak tesi aurkeztu berri du Paue eta Aturrialdeko Unibertsitatean. Bere ikergaia, Ipar Euskal Herriko juduen bizia eta jazarpena Bigarren Mundu Gerraren garaian. Baionako geltokian gara. Hemendik deportatuak izan ziren 155 judu, batez ere aurrak eta emazteak. Ez da bat ere ezagutua, deportazio horiek Euskal Herritik. Bigarren Gerra Mundiala garaian eta okupazioan Ipar Euskal Herrian bizi izan ziren 1100 judu. Baiona eta Biarritzeko komunitatez gain, Frantziatik errefuxiaturik etorritakoak ere baziren, baita atzerritik ona heldutako juduak ere. Polonia, Hungaria, Turkiakoak. Hemendik ere, Baionatik, hasten dela deportazioa. Hasten da deportazioa trenez, juduak eramanak dira Merinakeko konzentrazio gune batean, frantses konzentrazio gune batean atxilotuak dira bizpahiru egun, eta segidan eramanak dira Pariseko eskualdera eta segidan Auschwitzera. Hemendik joan ziren judu kasi gehienak Auschwitzen hil dira. 7 urteko ikerketa lana egin du. Okupazio garaiko dokumentu guztiak desagertu egin ziren Baionako subprefeturan, eta beraz, Frantziako hainbat artxibotan zein Berlinen, Varsovian edota Jerusalemen ibili da informazioa lortzeko. Hala, jakinak ez zirenak deskubritu ditu. Adibidez, Ipar Euskal Herrian 3 sarekada izan zirela juduen kontra. 1942 eta 44 urteen artean. Sarekada horiek Baionako subprefetak antolatzen du, alemanaren konduz eta kolaborazioan sartuz. Frantses poliziak baita ere jandarmeriak zerrendak baditu, eta baita ere frantses administrazioak, Vichyko frantses administrazioa. Eta juduak, poliziak eta jandarmek atxilotzen dute Baionan, Miarritzen, Donibane Lutzenen, Endaian, Erresoron. Eta orduan ihes egiten saiatu ziren familia anitz, 50 bat zenbatu ditu Estebanek, baina laguntza haien artean atzeman zuten nagusiki. Juduak laguntzen dira haien artean bereziki, familien artean, lagunen artean. Eta hemen egia erraiteko laguntza guti izan zela. Egungo egoerari begira ere, antzekotasunak topa ditzakegula uste du. Eta memoria txiki behar dugu, Ipar Euskal Herriko historioa da ere. Hori pentsatuz, garai hartan poderean, eskuin mutura, Frantzian poderean zen. Eta kolaborazioan sartzeko alemanekin, aski arrunta zen normala. Eta antisemitismoa edatzen derarik, arrazakeria edatzen da, eta baita ere atzerritaren aurkako diskurtsuak. Hori lotua da dudarik gabe gure aktualitatearekin. Lan honekin beraz, iragana ezanzteko deia egiten du Estebanek, etorkizunean sekula errepika ez dadin. Pourquoi mon Dieu? Pourquoi mon Dieu?